Arratsaldeon eta ongi etorri bertan berri albistegira. Gaur urtarrilaren 28 da, ostirala, hauek dira Iruñerriak eta Nafarroak utzitako albiste nagusienak. 1326 COVID positibo berri erregistratu dira ortzegunean Nafarroan. Euskal Herrian egin dezagun posible lan erreforma honi ez lelopean labek elkartaratze egin zuen Nafarroko gobernuaren aintzinean aldarrikatuz soldatetan gutxienez konsumo prezio indiziaren igoera bermatzea langile gehiago ez pobretze aldera. Lab sindikatuak baztan bidasoko aldarrikapen eta borrokak ikusarazi dituen. Labek eta elak enpresan ordezkaritzaren gehiengoa duten sindikatuek atzo eta Subinsaren lan zentro guztietan greba egiteko deia egin zuten. 121 errepide nazionala Zunbila parean izan den tirokatzearekin zerikusia izan dezaken emakume bat atxilotu zuen atzo foruzaingoak. Txibiten lehendakariak eta planaz ministroa bat datoz Nafarroko nekazaritzako elikagaien sektorearen bultzadarekin. Nafarroan bataz bertze 13%, 59 jaitsi da langabezia 2021. Txantreako Ezkaba plazak eta Lezkairuko Marabillas Lamberto plazak badituzte jada estalitako aurrendako jolasguneak. Nafarroko gobernuak noainen etxekitetza sustatzeko lurzati publiko bat eskainiko duela iragarri du. Nafarroko gobernuak arnaz guneak beka mairu antzerki tailerrari eman dio. Mila 326 COVID positibo berri erregistratu dira ostegunean Nafarroan. Ospitaleetako presioa jaisten ari da pixkanaka. Hortzegunean 1326 koronavirus kasu hauteman ziren Nafarroan. Behenazko joerari eusten dio Nafarroak. 1642 zenbatu ziren asteazkenean, 1724 aste artean eta 1826 astelenean. Duela astebete 1989 kutsatze hauteman zituzten eta duela 2 aste 2254. 256 persona daude koronavirusagatik ospitalatuta une honetan, horietako 26 zainketa intensiboko unitatean daude. Azken egunean positibo gehien erregistratu dira Arrotxapea eta bigarren zabalgunean bakoitzan 50 bat positiborekin, 45 Txantrean, 40 Donibane auzoan, 33 Arrosadian, 31 Iturraman, 29 Sanduzelaien, Tuteran 38 kasu eta Sarrigurenen 45. Euskal Herrian egin dezagun posible lan erreforma honi ez lelopean labek elkarretaratzea egin zuen Nafarroako gobernuaren aurrean, aldarrikatu soldaten gutxienez KPIren igoera bermatzea, langileak gehiago ez pobretze aldera. Atzo lantokietan eta hainbat instituzioen aintzinean egin ditu mobilizazioak lab sindikatuak. Euskal Herrian egin dezagun posible lelopean. Bertzea bertze lan erreforma aldatzeko, Espainiako gobernuak UGT Komisiones Obrera sindikatuekin eta COE patronalarekin erdietsitako akordioa errefuxatu du labek, eta konsumo prezio indiziaren igoera bermatzea exigitu du sindikatuak. Elkartaratze eta gero lab sindikatuaren Iruñerria Pirinioak eskualdeko idazkari Izaskun Juarezek gaiari eta egunari buruzko adierazpenak egin ditu. Gaur mobilizazioak egin ditugu Euskal Herri osoan, lab sindikatuak deituta. Alde batetik uste dugulako mobilizazio ziklo bat piztu behar dela Euskal Herrian, langileetatik hasita gizarte osora zabalduko dena. Eta gehien bat langile klaseak pairatzen ari dituen erasoei aurre egiteko eta etorriko diren erasoei aurre egiteko ere bai. Alde batetik baditugu, azkenengo urteetan krisi baten ondoren patronalak haien ekonomia berreskuratu egin dute, baina langileon bizi baldintzak eta lan baldintzak okertzen joan dira. Eta hori azkenengo urteetan pairatzen ari ditugun murrizketa ezberdinak. Eta gainera orain gertu dagoen lan erreforma berri baten berria izan dugu, lan erreforma bat non langileak kaltetzen jarraitzen duen. Lan erreforma hori ez ditu lanpostuak babesteko neurria jasotzen, ez ditu negoziazio kolektiboak ahalbidetuko dituzten eta bertako lan baldintzak bermatuko dituzten neurria jasotzen, eta
eta horren aurrean erantzun masio bat behar dela uste dugu. Baita ere, orain dela gutxi argitaratu zen KPI-aren neurri berria, eta zer gertatzen ari da, Nafarroan horregatik zentralizatu dugu pixkatxo bat KPI-aren berme horretan gaurko mobilizazioa hemen egin herrian, negoziazio kolektibo askoren arazoa izaten ari delako. Enpresa askoretan blokeatuta daude negoziazioak KPI-aren berme hori ez dituztelako bermatzen enpresa eta patronal ezberdinek. Eta guk uste dugu KPI-aren aldarri hori ezinbestekoa dela, eguneratzeko, langileon bizi maila eta almen maila, gure bizitzak garestitzen doaz eta euskal langileon baldintzak okertzen doaz, eta hori borrokatu behar dugu gaurko egunean bezala. Eta, uste dugu Madrilen olako neurriak ematea albidetzen diren akordioak sinatzen ari direla, han indarko relazioak ezberdina direla, eta horregatik aldarrikatzen dugu Euskal Herrian erabaki marko propioa eta lankode propio bat behar dugula baldintza, langileon bizi baldintza duin bat izatea bermatuko dituen neurria jasotzeko. LAB sindikatuak Baztan Bidasoako aldarrikapen eta borrokak ikusarazi ditu. Beste aldarrikapenen artean, Doneztebeko gizarte segurantzaren bulegoa irekitzea exigitu dute. Aldarrikapen eguna egin zuen atzo LAB sindikatuak Baztan Bidaso aldean langileen aldarrikapen eta borrokak ezagutzera emanez. Doneztebeko gizarte segurantzaren bulegoa irekitzea exigitzen dute pandemiaren aitzakiarekin bulegoa itxi zuten, herritarrok kudeaketak egiteko Iruñera joan behar izatera behartuz. Bera Lesaka eta Elizondoko Zarretxetako langileak egoitzen aintzinean elkartu dira baldintza duinak bermatuko dituen zaintza zerbitzu publikoa aldarrikatuz. Zalain Transformados SL eta KBO Funbera SA lantegietan, Nafarroan negoziatuko den metaleko hitzarmenean txertatu beharreko hainbat aldarrikapen atera dituzte hala nola, diskriminazioarekin bukatzea, emakumeak metalean kontratatuz eta gehiegizko malgutasunarekin bukatzea. Bestetik, gaztei dagokionez modu estrukturalean jasaten duten prekarietatea eta zabor kontratuak bukatzea eta kontratazio duinak ematea exigitzen dute. Izan ere, unitzetan gazteak eskualdetik alde egin behar izaten dute, lana eskuratu eta bizi proiektu bat garatu alizateko. Elizondoko eta Zubinsako langileak hitzarmen duin baten aldeko greba egin zuten atzo. Azkenik, deklaratzera deituak izan diren 6 herritarren epaia salatu nahi duten modu baketsuan herriaren borondatea defendatzeagatik milaka euroko isunak eskatzea onartezina da. Hori dela eta LAB sindikatutik bidegabekeria honekin bukatzea eta behin betikoz aroztegiaren proiektua gelditzea exigitzen dute. LABek eta ELAK enpresen ordezkaritzaren gehiengo duten sindikatuek atzo eta Zubintzaren lan zentro guztietan greba egiteko deia egin zuten erosteko ahalmenak galdu gabeko hitzarmen kolektibo bat lortzeko. LAB eta ELA sindikatuak deituta greba eguna egin zuten atzo eta Zubintzan. Enpresaren zuzendaritzarekin batera UGT eta Komisiones Obrera sindikatuik greba honen aurka aritzea leporatu diete deitzaileek. Izan ere, soldaten igoera sindikatu guztiek adostutako aldarrikapen bat zen, baina UGT eta Komisiones Obreras nahiago izan dute zuzendaritzarekin negoziazio bat garatzea, LAB eta ELA osatzen duten gehiengoaren gainetik. ELAK eta LABek eta Zubintzan enplegu zentro berezirik handienean, Nafarroko handienean, elkarretaratu gara gaur greba egunean, lan zentro ezberdinetan jende batek greba egin du, eta horietako gutxi batzuk etorri dira, hurbildu dira, onaino, hemen burutu dugun elkarretaratzera eta asanbladara, esan salatzen ari garela hemen, eta Zubintzako zuzendaritzak ez duela bermatuko langileen erosmen ahalmena, eta horretan bide lagun izan dituztela Komisiones eta UGT. Oraintxe bertan enteratu gara, edo atzo enteratu ginen, akordio bat lortu dutela, nahiz eta gutxiengoa izan, zuzendaritzarekin, eta langile bakoitzari egingo diotela igotzea eta sinatu akordio hori, non langile bakoitzak 1/3 erosmen ahalmena galduko duen aurten, 2022an. Eta 1/3 hori, erosmen ahalmenaren 1/3 hori, badoa 220 eurotatik 1020 eurotara, segun eta daukaten maila edo daukaten soldata. Greba honen helburua bazen eta bada, eta Zubintzako zuzendaritzak dirua daukalako langileen erosmen ahalmena bermatzea, KPIa bermatzea soldaten igoeretan, eta helburu hori
orain gutxi arte lau sindikatuak mantentzen genuen. Kontua da, azken momentuan, Comisiones eta UGTek greba deialdia egin bar genunean, ordutik honea, greba deialdi hau sabeoteatu egin dute, gehiengoari gezurretan ibili dira, eta enteratu gara ondoren guzti hori egin dutela, gainera zuzendaritzarekin negoziatzen ari zirela. Negoziatzen ari zirela langile guztien erosmen ahalmenaren galera. Eta hori laboratzen dugu Comisiones eta UGTeri, gutxiengoa dena, hori dela jokabidea, eta hemen egon bar garela langileen eskubideak eta erosmen ahalmena eta lan baldintzak defendatzeko, eta ez zuzendaritzaren interesak. Nazional 121A errepidean Zunbila parean izan den tirokatzearekin zerikusia izan dezaken emakume bat atxilotu zuen atzo foruzaingoak. 121A errepide nazionalean 51 kilometro inguruan autoan gidatzen zijoan emakumea tirokatzea egotzita dagoeneko 2 pertsona atxilotu ditu foruzaingoak. Lehenik bikote ohia eta atzo honekin harreman personala daukan emakumea. Une honetan foruzaingoa ustezko hilketa matxista saiakera moduan ikertzen ari da gertaera eta baliteke datozen ordutan 2 pertsona hauek eramatea epailaren aurrera. Txibite lehendakaria eta planas ministroa bat datoz Nafarroako nekazaritzako elikagaien sektorearen bultzadarekin. Bilera egin dute gaur eguerdian Nafarroako jauregian. Le he trasladado también la importancia que el sector agroindustrial tiene en nuestra... Maria Txibite Nafarroko lehendakariak Luis Planas nekazaritza, arrantza eta elikadura ministroa hartu du atzo eguerdian Nafarroko jauregian. Bilera horretan bertze pasaden abenduan foru komunitatean izan ziren uholdeak eta nekazaritzako elikagaien sektorearen etorkizuneko proiektu estrategikoa izan dituzte hizpide. Biak bat etorri dira Nafarroko nekazaritzako elikagaien sektorearen indartzean eta foru komunitatearen garapenari begira duen garrantzia. Tenemos la intención de llevar a cabo una aplicación. Nafarroan batez beste 13,49 jaitsi da langabezia 2021ean. Nafarroan 5.000 langabe gutxigo daude 2021ean, aintzineko urtean baino 13,49 gutxiago. Denetara, 30.800 langabe daude, Espainiako Estatistikako Institutu Nazionalak hortzegunean argitaratutako biztanleri aktiboaren gaineko inkestaren arabera. Urteko azken hiruhilekoan 2.000 langabe gutxiago izan dira foru erkidegoan. Aintzineko hiruhilekoarekin aldean 7,12 gutxigo. Datu horiekin, Nafarroko langabezi tasa 9,983 kokatzen da. Biztanleri aktiboaren inkestaren arabera 2021ean 287.000 landun zeuden Nafarroan 2020an baino 9.500 gehiago, eta 2021eko hirugarren hiruhilekoen baino 2.700 gehiago. Jarduera tasa 48,88 da, sexuen arabera gizon okupatuak 140.200 dira. 73,24 tasarekin, emakume landunak 137.700 dira, 144,29 tasarekin. Txantreako Ezkaba plazak eta Alezkairuko Marabillas Lamberto plazak badituzte jada estalitako aurrendako jolasguneak. Otsailean osatuko dira lanak aurrendako beste 4 gunetan, Sandua, Anelier eta Santa Lucia pasalekuetan eta Manuel Turrillas plazan. Iruñako udalak dagoeneko ireki ditu Txantreako Ezkaba plazako eta Lezkairuko Marabillas Lamberto plazako aurrendako guneak. Azken asteetan, 2 gune horietan estalkia jartzeko egindako lanen ondoren. Hala bizilagunek eta adingabeak dituzten familiek egindako eskakizunei erantzun eman zaie urteko edozein unetan erabiltzen aldiren estalitako aisialdi eta jolasguneak izateko meteorologia gora bera. 2 jarduketa horietan Iruñako udalak 242.000 euro inbertitu ditu eta Txantrean, Lezkairun, Arrotxapean, Sanduzelain, Buztintxurin eta Azpilagainan aurrendako 6 jolasgune, 600 estalkiz hornitu eta hoiek instalatzeko kontratuaren parte dira. Kontratu hori 3 lotetan lizitatu zen 610.000 euroko zenbatekoarekin. Ezkaba eta Marabillas Lamberto plazetako estalkiak 2. lotearen barruan daude
eta 2020an Iturramako bulebarrean Felix Uarte plazan eta Mendillorriko Aintziran instalatutako bertze biri gehitzen zaizkie. Otsailean zehar amaituko dira lanak, aurreko urtean loteka lizitatu zen kontratuari lotuta dauden haurrendako beste 4 jolasgunetan. Obra zibila gauzatzen ari da Sanduzelaiko Sandua, Arrotxapeako Anelier eta Guztintxuriko Santa Lucia pasealekuetako eta Azpilagainako Manuel Turrillas plazako jolasgunetan. Sandua pasealekuko eta Manuel Turrillas plazako kasuetan zehazki obrek bereiztasunak dituzte zuhaitzak daudelako eta lurrazpiko aparkaleku baten gainean daudelako urren ez urren. Nafarroako gobernuak noainen etxekidetza sustatzeko lurzati publiko bat eskainiko duela iragarri du. Jabego kolektiboko proiektuak garatzeko kooperatibak gonbidatu ditu eta hori garatzeko errentaren arabera diru laguntzak izateko bidea zabaldu du. Nafarroko gobernuak jakinarazi du titulartasun publikoko lurzati jakin bat eskainiko duela Noain herrian. Azalera eskubidea uzteko eta hartara foru komunitatean etxekidetza, coaching edo jabetza kolektiboko esperientzi bat garatzeko. Jabego kolektiboko proiektua garatzeko kooperatibak gonbidatu ditu eta hori garatzeko errentaren arabera diru laguntzak izateko bidea zabaldu du. Nafarroako gobernuak arnasguneak beka mairu antzerki tailerrari eman dio. Deialdia Eusko Jaurlaritzarekin eta udalerri euskaldunen mankomunitatearekin batera sortu da, arnasguneek euskarari egiten dioten ekarpena nabarmentzeko. Badira urte batzuk, hemen bildu garen erakundeok elkarlanean Arnasagara kanpaina abiarazi genuenetik. Helburua udalerri euskaldunen eta arnasguneen garrantzia nabarmentzea da euskarari egiten dioten ekarpena aitortzeko eta erakusteko. Nafarroko gobernuak, Eusko Jaurlaritzak eta udalerri euskaldunen mankomunitateak UEMak atzo iragarri dute Lesakako mairu antzerki tailerreko intxaurrari emango diotela arnasguneak antzerki beka. Taldeak 23.000 euro jasoko ditu antzeslana sortu eta ekoizteko azaroan Azpeitiko euskal antzerki topaketetan estrenatuko den bekaren oinarrietan zehaztutako baldintzekin. Ekimena 3 erakundek 2019an sortutako Arnasagara programaren barruan kokatzen da eta helburu nagusiak dira udalerri euskaldunek eta arnasguneek, hau da euskara hizkuntza nagusitzat dutenek, euskarari egiten dioten ekarpena nabarmentzea eta herritarrak kontzientziatzea. 19an Arnasagara Azpeitian aurkeztu eta gero Aurkezpenean parte hartu dute herritarrekiko harremanetako kontseilaria Naollok, Eusko Jaurlaritzako kultura eta hizkuntza politikako sailburu Bintxen Zupiriak eta UEMako ordezkaria Aitor Elexpuruk, mairu antzerki tailerreko Gaizka Sarasolarekin batera. Hitz egitea, eta bestetik arnasguneetakoak ez garon herritarroi eta herritarron konfiantzari begira ere kontzientziazio lan bat egitea. Sinopsiari pixko bat zuzenago erranez, Teresa gaixorik dago, baina bera ez du bere osasun egoerak arduratzen. Etxeko intxaurrandoaren osasunak kezkatzen du. Intxaurrandoak ere gaitza badu. Onjoren batek kalte egiten dio eta fruituak kanpoko azal eta guzi erortzen dire lurrera. Azalak intxaurrak ito eta usteltzen ditu. Teresak ez du sendagaiarekin esmatzen, larritasunak gaixotasunarekin batera, Teresa ere itotzen duelarik. Gero eta nekezagoa zaio arnas hartzea. Hauek izan dira gaurko albiste nagusienak, eskerrik asko regotagatik eta hurrengora arte.